Bai, nahiko gogor izan zen nire garaian. Eta denetatik dago. Denetatik dago. Zatik, enpresan denetatik dago. Eta periodismoan denetatik dago. Eta ez da bakarrik hori ba, porcentaje traidore eta leialtasun falta pixkat porcentajean gehiago dala. Ez, denetatik dago. Eta nartikan, nikoan, lagun pare on bat baditut. Baina, esango nuke oso kanpora begira daola. Politika, ez da? Kanpora begira da hola. Eta guretzako, netzako oso zaila izan zen, zatik antokatu zitzaidan, garai hartan PNV-ren estizioa. Eta ordu ni harrituta gelitu nintzen, zatik ni pentsatzen dut, ba, generazio hori nahiko zentzuduna, nahiko esperientziakin eta demokratikoa. Eta esan nun, bueno, harrituta gelitu nintzen, zenako gorrotoa sortu zen, eta nola bata bestearen kontra, konforme. Eta sentidu hortan izan zen, netzako sorpresa bat. Ez nun pentsatzen nalako gauzak gertatuko zirela. Ezta? Eta nola, momentu honetan bizin dut, ba netzako nahiko gogorra zen. Gero beste gauza batzuk ere gertatu ziren, personalak, eta ez dakit zergatikan, ba, nia zintzen, ba, imagin bat jarri zuten, eta nire imagina oso ba, pixka sortzen hor atzian zegoena, danak zea guztiak mugitzen eta ikuitzen eta bat zirudien ni nintzela ez dakitalako faktotu noietako bat. Eta horrek emantzia nahiko sufrimentua.